Kaixo, ongi etorria, zenbaki arrazionalen adierazpena, zenbakizko zuzenean nola egiten den ikusiko dugu. Hortarako ariketa batzuk egingo ditugu. Eta lehenengoa hau da, 24/6. Ikusi behar dugu ea simplifika daiteken. Eta bai, biak 6kin egin daiteke. Orduan, 24/6, 4 ateratzen zaigu. Zenbakizko zuzenean jartzen badu hemen 0, 1, 2, 3, 4, 5. Zenbaki arrazional hau egongo litzateke hemen. Puntu horretan. 24/6. Bigarren zenbaki arrazionala 2,7 egingo duguna izango da. Jarriko dugu 2, adibidez hemen, eta 10 zati egingo ditugu hirugarrena jarri aurretik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hori izango izateke 3, eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hori 4. Hau izango izateke zuzena. Orduan, jarriko genuke. 2,7 izango izateke. 2,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Horrengo izateke 2,7. Urrengo zenbaki hamartarrak 2 zifra hamartar ditu. -1,43. Orduan egingo dugu hemen bezala, 10 zatitan egingo dugu oso bakoitza, orduan jarriko dugu adibidez hemen 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, minus 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, minus 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minus 3. Gu badakigu dela -1,4 baino gutxixiago, horrengo dugu. 1, 2, 3, 4. Hau, eta puntu honen artean dago. Orduan, zati hau, 10 zatitan egin behar dugu. Nola? Elkartuko dugu puntu hau honekin, koinziditzen duela horrekin, eta beste puntu hau, -1ekin. Orain bai jarraitu dezakegula. Hau da, -1,4 eta hau da, -1,5. Hasiko gara orduan, 1, 2, 3. Hau izango litzateke, -1,43. Izango bagenu milarena beste zuzen bat erabili beharko nuke 10 zatitan egiteko. Urrengo zenbaki arrazionala 16 10. Lehenengo ikusiko dugu ea simplifika daiteken. Bai, biak egin daiteke zati 2. Orduan geldituko litzaiguke 8 5. Zatiketa egiten badugu geldituko litzaiguke zenbaki nahasi bat, ezta? 8 zati 5 oso bat. Eta soberan zenbat 5 3. Guk egin beharko duguna izango da oso bat eta 3 5. Jarriko dut adibidez, pentsa ezaguna dela 1 eta hau dela 2. Orain ez ditugula 10 zati, baizik gehiago. Hori nola egingo genuke 5 zatitan 3 hartzeko? Hortarako egiten duguna da, zuzen bat, nahi dugun inklinazioarekin, eta 5 zati berdin egingo ditut hor. Konpasa erabiliko dut, hor sartuko dut, eta egingo adibidez honea 1. Hau da 1, 2, 3, 4, 5. Ikusten dezun bezala, soberan dago. Zati bat, bai hori ez egoa jola. Guk nahi genuen 5 zati berdin lortzea. Lortu ditugu 1, 2, 3, 4, 5. Orduan, 5. elkartuko dugu unitate honekin, biarekin. Eta honein, egin beharko genituzke paraleloak. Orduan besteak, hau dira.
bigarren paraleloa, hirugarrena, laugarrena, eta azkena. Honek esan nahi du, hau dela oso bat eta bosten bat, hau dela oso bat eta bi bosten, oso bat hiru bosten, oso bat lau bosten, kontuz honekin, eta bi oso. Guretzako hau izango litzake bilatzaigena puntua. Oso bat eta hiru bosten. Zenbaki hamartar periodiko hau bihurtu beharko dugu zatiki. Hortarako gogoratu zaitez zer egin behar dugun. Jartzen dugu behean 9 bat bakarra. Zergatik? Periodoan barruan hamartar bat bakarra dagolako. Goian kopiatzen dugu lehenengo guztiak komarik gabe, 53. Eta kendu behar diogu periodoan ez dagoena, 5. Gelditzen zaigu 48 9 den. Eta hori simplifikatzen badugu 5 eta eren bat sobratzen da. Horrek esan nahi du jarri beharko dugula 5 eta eren bat. 5 eta 6ren artean. Jartzen badut hemen adibidez 5. Eta hemen jartzen badut 6. Hau, 3 zatitan egin beharko dut, lehen erabili dudan metodo berdinarekin. Zer egin behar dugu lehenengo? Zuzen bat. Konpasa erabiliko dut orain, baina erradioa lehen baina handiago eginez, 3 zati bakarrik direlako. Adibidez horrela. 1, 2, eta 3. Leheno bezala, soberan dugu zati bat, baina berdin zaigu. Orduan, zer egin behar dugu? 3. zatia, eren adialako, 3. alkartu puntu honekin, 6arekin. Eta orain, paraleloak egin beharko ditut. Orain, paraleloa hemen jartzen baldin badut, paraleloak hemen jarrita, ezta? Zuzen hor jartzen dut, eta orain, egin dezaket. Hor dago bat, eta hemen dago bestea. Bost eta eren bat, hau da. 5 eta eren bat. Eta honekin, bukatzen ditugu, zenbaki arrazionalen adierazpena zenbaki zuzenean. Ulertu duzulakoan, ondo izan eta beste bat arte. Agur!